Ospakizun eguna da gaur, baina batez ere borroka eta aldarrikapenerako eguna. Borroka feministaz asko dakite gure federazioko emakumeek, eta soldata arrakalaz ere, tamales edo zorionez asko ikasi dugu. Oso era generikoan hitz egiten zaigu soldata arrakalari buruz. Eusko Jaurlaritzaren eta emakunderen datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan arrakalaren 24%a omen da. 24%a entzun eta gutako askoren erreakzioa zein izaten da. Arrakala normalizatu eta pentsatzea, beno, emakume asko kualifikazio gutxiko sektoretan daude normala da, bitxiago kobratzea. Baina sindikatuan honi buelta bat ematea erabaki dugu, arrakalak zerikusi gutxi duelako kualifikazioarekin eta asko, ordea, sistema kapitalista eta heteropatriarkalarekin. Tradizionalki emakumeen soldata senarrarenaren osagarri gisa ikusi da, ordutxo batzuk lan egin eta dirutxo bat etxera eramateaekin nahikoa omen genuen. Galdetu diezaietela gure garbikuntzako sektoreko emakumeei. Oso adibide grafikoa da garbikuntzan gertatzen dena. Normalean arrakalaren kalkulua egiteko datu edo estatistika orokorrak baino ez ditugu, baina garbikuntzan badaude bi azpisektore, bat maskulinizatua eta beste feminizatua konparaketa egiteko. Maskulinizatuan kale garbikuntzako gizonezkoak, feminizatuan eraikin eta lokalen garbikuntzako emakumeak. Ba, jakin nahi zuen zenbatekoa den arrakalak asoetan, 180 artekoa. Hau da, eraikin eta lokaletako garbikuntzako emakumeek, emakume izate hutsagatik, ia gizonezkoen erdia kobratzen dute. Arrakalaren aurkako borroka hasi genduenetik denetarik entzun behar izan dugu. Ezinezkoa dela, zoratuta gaudela, langileak manipulatzen ari garela sindikatuaren interesetan. Inork esan altzien metaleko Bizkaiko grebalariei manipulatuta zaudela, edo manipulagarriak zirela, edo kriteriorik ez dutela, zerraitik gara beti sektore feminizatuak manipulagarriak. Esan dugu kriterio nahiko hori gure zapalkuntzaz gure kaxa konturatzeko. Gure federazioan esan bezala, badira jaurte batzuk arrakalaren aurkako borroka hasi genuela. Momentuz, egia da sektore publikoan zentratu dugula diskurtsoa gehien bat. Zergatik, ba, administrazioa delako eredu ematen lehena izan behar duena, eta gainera administrazioa delako sistema diskriminatzaile hau betikotzearen erantzule zuzena, azpikontratazioaren bitartez. Kale garbikuntza sektore publikoa da, eguneko unean, eta azpikontratatua eguneko handi batean. Eraikin eta lokalen garbikuntza ere, azpikontratatua dago eguneko handi batean administrazioetan. Azpikontratazio hori zein baldintzetan egikarituko den, administrazioak berak erabakitzen du. Udalak, aldundiak, mankomunitateak, haiek dira erabakitzen dutenak, emakumeen soldata arrakala hori zenbatekoa izango den. Adjudikazio plegoen bitartez, administrazioek badute biderik arrakala horren kontrako neurri ekonomikoak onartzeko eta egoaren buelta bat emateko. Borondate politikoa da, falta dena. Cuando se decide el presupuesto de un ayuntamiento o cuando se asignan partidas a servicios, es cuando se demuestra el sesgo político y social de una administración. Y ahí lo que vemos es un sesgo evidente de discriminación de género. Solo pedimos que pasen de las palabras bonitas que airean cada 8 de marzo a los hechos concretos. En cualquier caso, sabed todas que no discriminamos ningún ámbito de negociación o de lucha, ya sea público o privado. Lo que determinará a qué ámbitos nos dirijamos serán factores como la mayoría en los comités, la sindicalización de los colectivos o la correlación de fuerzas. Inork ez duen hartu nahi bere erakunde edo enpresan diskriminazioa praktikatzen duenik. Baina sektore honetan, arrakalaren datua hain da deigarria denetarik entzun behar izan dugula. Beno, kale garbikuntzako garbitzaileek hainbat arriskuia horrekin behar diote, horregaitik kobratzen dute gehiago. Pues nos gusta contestar esa respuesta, porque ahí ya les hemos pillado. La comparación que hacemos para calcular la brecha en la limpieza la hacemos eliminando los pluses que cobran los trabajadores de la diaria por la peligrosidad o la toxicidad. Comparamos solo los salarios base de cada sector. Eta erantzun alde ematen dugun bakoitzean mailaren bestaldean isilune bat egin ohi da. Eta sumatzen da dena delako alkatea, zinegotzia, funtzionaria edo enpresaria buruaren milaka buelta ematen ari dela. Ez baitu ahibiltzatetxin nahi, ez dagoela baliozko arrazoirik soldata arrakala horretan. Esan bezala, inork ez duelako onartu nahi diskriminazioa praktikatzen duela. Ohiko beste erantzun bat izan ohi da, kale garbikuntzan baditugu emakumea, eta gizonezkoen berdinak kobratzen dute. Eta noski, horregaitik da sektore maskulinizatua eta ez maskulinoa.
erantzun hauek edo egoera hauek gizartean oso barneratuta dauden ideien isla baino ez dira. Eta kolore guztietako administrazioetan entzun ditugu, eskuinekoak, eskerrekoak edo koalizokoak. Garaipenerako bidea ordea zabalik dagoia da. Gipuzkoako aldundian soldata arrakala ezabatzea sortu genuen. Gipuzkoako komisaldegi eta epaitegietako langileek borrokarako bidea ireki ziguten, 9 hilabeteetako greba gogor baten ondoren arrakala 1970 batean gutxituz. Elorrioko udaleko garbitzaileek ere 5 hilabeteko greba sutsu baten ondoren 120 batean igotzea lortu zuten bai soldata eta bai lanaldiak. Gipuzkoako probintziareko langileak hasi dira ere dinamika honetan eta abenduan greba egun bat egin zuten eta greba egun gehiago egingo dituzte martxoan negozaketak aurrera espadoaz. Gorrizko udaleko garbitzaileek ere hainbat asteko greba hasi dute astenetan soldata arrakalaren kontra. Eta IMQ-ko garbikuntza egiten duen gizatzen enpresako langileek 2 asteko greba aurrera bisatu dute aste honetan. Eta bideo honi jarraituko diogu ahal dugun leku guztietan. Tokirik toki, soldata arrakalaren mapa eta diagnostiko egiten ari gara federaziotik. Eta aurreko ereduek ereindako azitik sortuko dira etorkizuneko borrokak. Galdakaon, Basaurin, Ugaon, Osakidetzan, Bizkaiko epaitegietan, Bizkaiko aldundian, Legazpin, Zumarragan, Tolosan, Arrasaten, eta prest dagoen beste edozein kolektibotan egingo dugu lanketa hau. Kateak hautsi nahi baditugu, kateak ditugunaren kontziente izan behar dugu. Aipatutako emakumeek begia eta bideak ireki dizkigute, eta kateak iziki sentitzen ditugu orain garbikuntzan, eta erre egiten digute. Baina emakume eredugarri horiek ereindako hasian nahita ez urestatu beharko dugu denan artean. Sindikatuaren arima eta baliabide guztiak jarriko ditugu horretan. Emakumeen soldatak gizonezkoen soldataren osagarri izateari utzi arte. Gure bizitzaren jabe inoren limosnarik gabe bizi izan arte. Bide honen lehen zatia bakar-bakarrik egin beharko dugu askotan, aliatu gutxi dugu borroka honetan. Baina borroka politenak eta epikoenak horrela hasi dira. Garaipen ereduak biderkatu behar ditugu, eta eredu horren atzetik etorriko dira nahita ez gamintzeko aliatuak. Por eso, de cara a abrir más ámbitos de negociación y de lucha, es importantísimo ganar elecciones, sindicalizar los colectivos, empoderar a la gente y hacerla visible. Erraza balitz, elitzateke borroka, eta borroka ez balitz, elitzateke iraultzaile. Sistema errotik aldatuko dugu, eta klase borroka feminista izango da gure arma duda honetan. Baliabideak sindikatuak jarriko ditu, borroka emakumeok egingo dugu, eta garaipena denontzat izango da. Ez dugu baimenik eskatuko, borroka hau martxan da, eta geldiezina da. Gora langile borroka feminista! Gora!